Donald Sutherland aktorea 1925. Urtean jaio zen Kanadako St. John herrian. Gaztetan, ingeniaria izateko asmoa zuen eta ikasketa horiek ere egin zituen. Azkenean ordea, antzezpenaren aldeko hautua egin zuen eta Londresera joan zen hango musika eta arte dramatikoaren akademian ikasteko. Haren aparteko kurrikulumak 150 film baino gehiago hartzen ditu barnean. Besteak beste, klasiko ezagun ugari. Robert Aldrichen The Dirty Dozen, Robert Altmanen MASH, John Schlesingerren The Day of the Locust, Robert Redfordren Ordinary People, Bernardo Bertolucciren 900, Philip Kaufmanen Invasion of the Body Snatchers, Nicholas Roegen Don't Look Now, Alan J. Pakularen Clute eta Federico Felliniren Il Casanova. Sutherlandek Snow presidentearena egin zuen The Hunger Games sail ezagunaren lau egokitzapen zinematografikoetan. Nicole Kidmanen aita izan zen Anthony Mingelaren Cold Mountainen, Charlize Theronen aita The Italian Job filmean eta Bennett Jauna Pride and Prejudice. Seems I am overruled. So, I heartily give my consent. Telebistan, atzestaldeko gizonezko aktore honenaren emisaria eta aurrezko globoa irabazi zituen. HBOren Citizen X filmean egindako lanagatik eta aurrezko globoa irabazi zuen baita aurretik HBOren Path to War drama historikoarengatik ere. Oraintsu, Trust telesailean J. Paul Getty ezormamitu du Sutherlandek Danny Boyleren zuzendaritzapean eta Helen Mirrenekin aritu da Sony Classicsen The Leisure Seekers filmean. Azken aldian, The Undoing telesaila grabatzen aritu da Sutherland Nicole Kidmanekin batera eta Susan Bierren zuzendaritzapean. Antzerkian, Lincoln Centereko Ten Unknowns ekoizpenean aritu da John Robin Bates zuzendariaren esanetara, gizonezko aktore honenaren Outer Critics Circle Awards sarirako hautagai izan zen lan horregatik, eta horrez gain, Enigmatic Variations ekoizpenean protagonista lanak bete ditu Londresen, Toronton eta Los Angelesen. Aurten, Kanadako ordenako kide izendatu dute Donald Sutherland, eta hortaz, herrialdeko ohore handiena bere ganatu du. Gainera, 1983an Frantziako Arten eta Letren ordenako zalduntza eskuratu eta gero, 2012an herrialde hartako ohore handiena aitortu zioten Arten eta Letren ordenako ofizial izendaturik. Arte eta Zientzia Zinematografikoen Akademiak ohorezko Oscar saria eman zion 2017an jardunean egin duen ibilbidearen omenez. Gaur, Donostia saria emango diote Sutherlandi eta galaberean haren azkeneko filma emango dute, The Burnt Orange Heresy. Giuseppe Capotondi zuzendariaren genero beltzeko pelikula da eta aktoren artean Mick Jagger, Clive Bang eta Elizabeth Debicki daude.